Kaixo, itxaso pabaganaz eta arrasateko olgeta jolaserako baliabide zerbitzutik egin dut berba. Gaurko honetan, hemen ikusten duzuen la oca de las emociones edo emozioen antzar jokua gomendatu gure dutzuet. 5 urtetik aurrerako 2 edo 4 jokalarin artean jolasteko mai jolasa da. Emozioen antzar joko hau betiko antzar jokuen antzekue da. Eta jolasteko elementu berdinak behar ditugu. Jolastaula bat, jokalari bakoitzandako peoiak eta dado bat. Antzar joku hau, betiko antzar jolasan berdina da, bai, dinamika berdina da. Helburua izango da, norbere koloreko peoia izeti elena akaberara jegetan dena. Baina jolasak badauko bere izgarri bat. Eta da, tartian, jolasian zehar aukeria daukauela emozioei buruz berbaiteko. Ta nola hitz egingo dugu emozioei buruz jolas honetan? Bortarako badaz 2 aukera. Alde batetik baditugu lauki arruntak. Ta lauki arrunt horreitan agertzen dira animali desberdinak, baina animali bakoitzak emozio bat adierazten dau. Eta beste alde batetik baditugu bosgoragailuak. Bosgoragailuetan erorizkero, zerbait egin beharko da. Jokalari baten peoia bosgoragailu lauki baten jauzi eskero, begiratu behar duguna da bosgoragailu lauki horren zenbakixa zein dan. Pentsau, 9. laukixan jauzi dela. Orduan, argibidien oharrian, behitu biko 9. bosgorailuak ze jarduera edo ze ekintza mota adierazten duzkun. Kasu honetan, esaten dauena da, 9. laukixan jauzi dan pertsona horri buruzko, zehose politxa ero positiboa esan bioguela gainontzeko jokalarixok. Bosgoragailu lauki bakoitzen jarduera mota edo ekintza desberdinak daz, baina danak errefortzu positiboan oinarrituta daz. Adibidez, pertsona bati buruzko zehose positiboa esatia, edo patxo bat emotia, edo pertsona horrekin igarotako momentu atsegin bat aipatzea edo taldean konpartitzea. Edo izan leike bai, norberak daukon ametz hori taldean konpartirutia. Emozioen antzar joku honetan jarraituko genuke jolasien, gutariko jokalari bat, tableruen amaierara heldu arte. Gaurko honetan, emozioen antzar jokua probetara gonbidatzen zaituet, betiko antzar jolasien jolasteko dinamika berdina dalako, baina era berean aukeria muten duzkulako barrenak pixkat askatzeko. Ta hortaz aparte, bitxikerien moruan bebai, gomendagarri xapetzetajat joku hau, izen be, makinatxo bat hizkuntzatara itzulitza da bituelako argibideak.